gelditzen ziala arrasto batzu, bai Larramendigin aldetik eta Iztuetan aldetik, Andoainen inoiz ezpata dantza eintzela, horrekin ja hasi ginen ezpata dantzan. Ezpata luzeekin batera, taldearen aurretik juten naizen lau ezpatak eramaten eta taldea pixka gidatzen juten naiz. Segun urtea, normalen 27, 30 inguru ibiltzen gara. Ermita baten ingurun elkartzea, justo Leitzaranta hori ibaiak bat iteuntzen tokin, zubi baten aitzakin, eta eremu txikin, egon behar izate dugu guk, lehen esanako eskopeteruak, udal txistulari banda, beste txistulari, azkenian jende asko gehi herritarrak pixkan bate horre laguntzen, ez? Nun jarri nunez, dantza egituratu alizateko, eta horri biltzen naiz, aurratatzea ibil naiz gorkoan, bai. Idea da dantzariak diala ermitako eta ibai ertzeko dantzariak. Orduan, beak daude ermitan onduan ibai ertzian. Orduan, behiaik dia harrera egiten diotena korporazioari. Urtean dantzan ez dagoen jendea, utzita dakan jendearentzako, aste bat edo bilenagoen saio batzuk prestatzen ditugula. Iten dugu ezpata dantza, kruzeak eta zubiak prestatzen ditugu, eta gero brokel dantzak baldan neurrian ere bai. Saiatzen gara aktibon daude dantzariak eta dantzari horiak pixka bat nahasten, eta normalen nahasketak horiek izaten da. Adin ezberdinetako jendia elkartzea, azkenian gero honek ekartzen du kalian beste harreman bat eukitziak baitare, eta herri gintzarako ere balio du honek, ez? Eta gauza ederra da, azken finean esaten dezunean tradizioat hemen gaina, itzale izan duna, Andoainen noizbait, hoi diote behintzat, ez? Berriz berreskuratzea ez da? Eta ikustea bizi da hola, eta importantena, jendia apuntatzen da, beti badaude dantzariak. Santakuteko ezpata dantza itzen diogu, baina egiten ditugu ezpata dantza, erreberentzia, eta gero brokel zikloa dantzatzen ditugu. Brokel zikloko lau dantza aukeratzen ditugu.